aldeko argi berriari. Sabagana berpistu nahi dugu, kilometro zero elikadura merkatu batekin. Auzoko jendeak, plazak, kaleak eta parkeak disfrutatzea nahi dugu. Emanaldiak aire zabalean egiteko txoko ugari ditugu. Tailerrak, kontzertuak, ikuskizunak, dastatzeak, itzaldiak, urtkafeak eta bururatzen zaigun guztia. Modu parte hartzailean sortuko dugu, gazteen, nagusien eta txikien artean. Denok izango dugu espazioa eta unea. Dinamizazio alaia eta denboran zehar iraungo duena. Auzokideek egina, auzokideentzat eta nahi duten guztientzat. Zabalganan, neu beban abil!